Hau urtero antolatzean egun bada, urtero Gipuzkoako herri baten iteana, eta urten Tolosan izan da, eta boaigia iten, azkeneko urteotan hemen berso eskolak hartu duen indarrangatik batez, eta pixkate horri erakusteko pixkatoi, eta horretik hurbildu geha urten Tolosa. Eta egun guztin zehar, goizen hemen ikusteko antzerkie, oain monologoa eukoge, gero bersolarik Maialen Lujanbiok eta Andonik eta Unai Mendizabale kantatuko ge. Eta kantu batzuk kantatuko ditu Maialen Arzailusek goizez. Eta gero atxaldez, bazkalutako eukiko aukera, beak probatzeko bai antzerkie, o bertxotan bapaten itea pixkat, bertxo musikatuk eta denetik. Eta gero emaitzan bat emate bau, ikasle beak kantatuko ge, hau da, eguneko plana. Gutxi gora bera gaur etorriko ziren, 30 bat herritatik hola etorriko ziren gutxi gora bera. Ez denak etortzen noski, beste gauza asko izateielako, baina gaur 80 bat laun hola bilduko ginen, denea 150 bat ikasleo gehiore egongo ie, baina gutxi gora bera hori da urteroko kopurue izate deuna. Helburue da batez ere elkar ezautzea hortan dabiltzenak, ez sentitzeagatik nire herrin ni bakarrik naho horrekin ez gehatzeagatik, pixkat gainontzeko herritan realidade hori existitzeala ikusteko eta saretzeko pixkat berso eskolak. Eta gero zerbait ludikoa izatea ez, egun gozatzea, egun bat, ondo pasatzea. Pixkat guk antolaketan da dauzkeun alderditik, dago berso eskolan bertako alderdie, baina gero aparte alderdi, aixialdiko alderdi bat ebaukeu, eta horren baitan antolatzean egun bada gaurkoa. Gipuzkoako egoera nik uste azkeneko hamarkadan da nahiko egonkortu daola, ikasle kopuru handixen marra dago, eta hortan irauteun kontua da. Igual kontuatzen nahi geha, segunda berso eskolak beak zenbateainoko egitura dauken, ikaslek gero eta gehiago apuntatzen hastei, eta gure helburu da eskualdez eskualde berso eskolak indartzen saiatzea, eta handik pixkat ikasle kopurutan iotzegean, eta batez kalidadeko gauz bat izan deila. Kantu kantari astera goaz, Unaini eta Egaina, zuek kantatutakuk aitzean nahiago genuen